Txomin, gaurko lehenengo platerakin hasiko gea. Nola izena du gaurko lehenengo platerak? Odolkia eta sahaga. Zagarra eta odolkia. Eta odolkia. Oso ondo. Hemen ditugu osagaiak, mota desberdinetako zagarrak, letxu hostoak, odolkia, gurina, eta hemen gurina urtuta, ospina balsamokoa, haragi saltza, eta hemen estia. Hemen ditugu osagaiak, eta hasi egingo gara. Bai. Hemen zapia, zuretzako, hau, niretzako. Bakoitzak bere zapia. Nondik hasiko gara? Sahaga hartuko du. Zagarrakin. Zuritzen laguntzia nahi? Nahi bauzu. Bai. Gaurko platerak zerbaiten berezitasuna du? Iten du odolkia fruitua ikin. Bai. Bez Zule sahaga. horrekin? Eta sahagak estia maite du, iten du lau sukaldea. Maite, sahagak maite izaiten du, estia izaitea juz baten, goxo baten iteko. Hortako hartuko du sahagak, eta gero jusainen du estia eta haragi jusa pixkaatekin. A ber, pixkatu lertzeko. Hau, zatitu eta hemen paelan zartainen egin behar dugu, Bai, zeakin, estiakin, ez, ez gero olioakin, lehenik koloria eman olio pixkatekin. olio pixkatekin, eta gero inen du estiaikin jusa. Hori da. Zuritu ditugu zagarrak eta orain tramankul honekin zagarrai bihotza kenduko diogu. Bai? Bai, hala. Bihotza, oso zoikan. Zatiak egin. Oso ondo. Zua martxan. Sua martxan, Olioakin ez, gurinarekin. gurinarekin, bai. Hemen dugu gurina, urtuta. Hori da. Gurina pixka sartu ezkeo mikroonda zen, zeituan urtutzen da. Hori da. Honekin ingo dugu kolore pixkat eman. Horrela. Hoikora eman, Vale. hoik haidieraik Hau. odolkia hartu, Bai. Hartu. Odolki hau berezia da. Zabala eta berezia. bai. Gero, Odolki hau eginda etortzen da, gero esplikatuko du nork eta nola egiten duen odolkia. Nio prestatuta dator. Azali gabe, bai, axala ez du azalarik. ez, hauk atxikitzen die, gordetzen, bertze zerbait iten Beste baita zerbait egiteko. egiteko. Hortzen aldaminen utzi, dena aprobetxatzen da. Hala. Hoikola utzi, Holaxen utzi, salsa berotu behar dugu, ez, gero Ez. hemen da. gainean. Gainean. Inen delaik haber dira utzi, Tostoak ditugu prest. ostoak prest die, meiten altu behar ba azitan, prest, Platerean. Plater berezia ekarri du. bai, Hemen. Ainhoa Harrikoa, bertako armarria eta jatetxeko izena. Plater dotoreak, izenda guztikoak. Horrek nahi du izan etxoenekoa zehala. Txomin? bai, Bai, bai. Txoen buelta. Armarri eta guzti, dotorezia da. bai, Bai, bai. Suabe, bai, lasai egiteko da, guztia. Jasoko du, lasai. Osto desberdinak ekarri dituzu. Aritz bai, ostoak, kolore pixkat izaiteko. hori da, bai. Garbi, garbi. Ainhoatik etorri da, gure txomin. Zerri polita. Gutxienez, danok pasabarru noiz baitan dikan. Eta Ainhoa izena duenak batipat, ezta? Bai, Berakan,
Hemen badie hanitz izen txipi Ainhoa, Asko, hemen emaiten hemen bai asko. Ba. Eta izen oso polita da. Oso izen fina eta polita. Ainhoak badu herria. Bisitan juteko eta politaskua. Da? Hori da, bai? Ze gauza finak egiten dizkun guri txominak, Bai. Asko ikasten Da? egun hauetan berekin. Bai. Gaurko honetan odolkia era desberdinean. Guk badakizue azalakin egiten dugu odolkia. Eta kasu honetan ez da makia azala, baina goxu izango dela iruditzen zat. O egongo dela. Goxoa? Goxoa. Histori pixkat badu odolki honek. Zure lenguzuek egiten du. Bai. Eta espeletan badu. Espeletan bertatik berta. Bai. Bere eta maasina. Bai. Hola. Osondo? Estia. Estia hartu. Bertako estia. Espeletako estia baita ere. Ez, Kanbon. Kanbon da iria handienetaik. Handizkoa. Bai. Ainhoa eta Baino handiagoa. Bai. Badira antxu 5.000 jende. Ainhoa. 5.000 herri bat, herri handia. Ba, guetako handia. Zuretzako handia. Hori da. Orduan gurina, zagarrak egin ditugun toki berdinean, garbitu dugu eta gehitu diogu estia. Estia. Hoi Hori utziko horrek emango dio gozotasuna. da. Eta hoi utziko da, pixkat karamelizatzea. Karamelizatzen. Eta gero hemen du, Bai, platera hau ez da espostria, da hasierako platera bezala, ezta? bai? Odolkiakin. Odolkiaikin, bai? Ikusten duzue, era desberdinako odolkia dela, eta odolki horrek ematen dion forma da lata honek, Bai, ez? bai. Hori da, eta horren lata hau ireki dugu, eta osoikan atea dugu, ateatzen dana da, azalik gabekoa, baina odolkia. Odolkia. Eta odolkia, ikusten duzuenez, bere egunzuak egina. Eta nola dakiu? Badakiurako, eta baita ere, abizen berdina duelako. Mazon, hemen, mazon. Ezta? Hala. Abizen berdineko... Izen berdinako eta kusia. Hori da, espeletan. Espeletan, egiten du. duten maasina, denak saltzeko, hori ikusten alda. Bai. Eta itentuzte bizten da odolkiak, gero... Gauza gehiago ere, bai. Gaurko honetan, behan produktu bezala, odolkia aukeratu dugu. Hemen bada kantidadea. Hau geho neurri txikitan ere izango da, ezta? Bai. Hori da. Hoi handiak handia itentuzte, ekarri dugu. guretako itentuzte... Oso ondo, zuentzako. Gehitu diogu, honei, salda, atearen salda. Aurrez egina zuen, baina badakizuen nola egiten da, barazkiekin egiten da, ardopitin batekin, Bai. dena pasa, eta horrela. Horrek ematen dio ikutu hori. Hori da. Kolorea eharra du, eta hau txomin, askarra, Ha? A ber, lehenbaile mota barri... Ez, gero utzi... Bai. Hemen usten Bai, ez da alduzuena? lehortuko? Bale, oso ondo. Bale, jarri da, hemen lasai. Horrela. Ostroak. Zarrera bezala badu. Dana jate. Dekorazio bakarrikan ez da, letxua begio jan egingo ditugu, Ensalada moduan, jan. Beira. Hau Parisen ikasiteko platera dela, dirudi, Bai. Doktore, Bai. Beira hor, karamelizatuta bezala esan. Estiekin gozo egongo da. Ospinolioa, modenakoa. Kutsarilla, hemen txen, azeako izut, lagunduko izut, bai. Ederki. Hori da. Kasu honetan eman bertzaio, saltza eman bertzaio ikutu berezi hori. Zergatikan, odolkia eginda datorrelako, eta eginda datorrenez guk gure tokiakin emango dio berezitasun hori. Zagarrakin
eta saltza karamelizatua. Bai. Eta odolkia erabili garbi, berak lengusuak egiten duen bezala, lata ireki eta listo, holaxe. Eta gero, ospina pixkaten behiten Hori da, da. zenta jusak ez diaikin azukria badu, eta ospina ekin, hola, pixkat ez ditzen da dena. Hori da, berez jarri dugu hotzian, holaxen da, Bai. baina zagarrak ematen dion epeltasuna, Hola, temperatura ona hartzen du. hala. Oso ondo, hemen txen utzi, holaxen. Hemen dugu, nondikan atea dugun odolkia jakiteko, eta zuk esplikatu, non duen, espeletan, zure lengusuak, Hala. produktu hauen den da. Eta ezperetan bez egia, bipega egiten den egia, eta gero bez kutsiak badu mahasin bat, herri hortan, eta mahasin hori bez iten du aragia, eta bez charkuteria, odolki, pate, gauza guziak iten Gauza duzte, guztiak. emaiten duzte hola botetan, bota txipi hauak, biztan da, hori ostatu entzat eta Jatetxeentzako. Hala, iten duzte, eta geho bat diola txipiak Bai, jendek bientzako, nahi hiruentzako, eta horrela. Hola, Vale. Oso ondo. hala, Ba, hori denak. gaurko platera hau deu prest porratzeko. Gure xefaren azken ukitua. Zagarra zuritu eta zatitu. Gurinetan kolorea eman. Saltza. Gurina eta eztia bat egin. Eta ate saltza gehitu. Zagarra eta odolkiarekin geruza desberdinak egin. Letxu ostoak ipini. Ezti saltzarekin apaindu. Txomin, itxura honeko platera eta nire estatzeko pres. Baina hemen ardo botila da gezu. Zuk jastatu eta ekarri datzut arno bat, igurigiko arnoa, gorria, Horria, bai. eta horrekin sartzean edateko da goxoa. Honekin ondo datorkilo. Bai, Zondo. Ireki prest. Eta nire bai, hemendik hasiko naiz. Odolkia, bizkat. Goite bera, hola, eta hola. mahastia, Geruza desberdinak. bai, Zaharra, odolkia, eta saltza, eztiaren saltza. Zagarrak eman dio odolkiari temperatura, eta temperatura jateko goxo. goxuana, momentu honien. Oso goxua, zagarrakin kombinaketa aproposa. Eta orain ardo pixka. Irulegikoa. Bertan da, irulegi. Ainoatikan, zenba demora? Oita hamortz minuta? 35 minutu. Minutu, bai. Minutu. Eta hau bez amestiak iten du, badu bez mahasti bat, eta mahatsak du tanat bere Bere izena. izena, matzaren izena, Bai, tanat mahatsain izena. Eta harekin bez arno gorri hau iten du. egiten da. Eta seuniz nik beti goztut odolkiaikin. Oso ondo etortzen dela. Bai, Ba, ardo gorria orain honetan. Bera ez da, ohitura inbeste pixka galdu indala ematen du ardo gorriena, baina hau primerakoa da. Oso ondo. goxo da, Goxo. ez du sekulan buruko minik emaiten. Guk ez du buruko mini biharrikan, Ez. Ez, ardo ona, benetan. Lehenengo platera bukatu dugu, eta bagoaz, bigarrengo platerara.